Kaixo, Maitane Kurtxaga naiz, eta bideo honetan 5.2ko transferentziari buruz hitz egingo dut. Kasu honetan tokatzen dena da, sortu egoidia transferentzian sortutako edukia pertsonalizatzea, ikasleen interes edo gustetara egokituz. Orduan, horretarako egin dudana izan da, ikasleen ez bat pasadiet, beraien interesen inguruan galdetzen. Egindako galderak izan dira 3, lehenengoa izan da zerk inspiratzen zaitu gehien diseinatzeko, sare sozialetan, markak ikusten, edo musika edo kultura urbanoa erabiltzen duten horretarako, operatzen dira ikusten. Bigarren galdera da zen logo mota gustatzen zaie gehien, dago aukera dituzte, eta testu fusatutakoa, testu hutsa duena, ditena, ikono hutsa dutenak, edo egindakoak usatuak direnak. Eta azken galdera izango da, zen kontzeptu lantzea gustatzen zaizu gehien branding batean, marka sortzeko unean. Aukerak izan dira, historia bat kontatzea, balio sozialak izatea, emozioa transmititzea, humorea ironia edo estetika hutsa. Orduan, inkesta hau pasata, ikasleen erantzunak izan dira. Lehen aukera izan da, gehien atera dana, bi aukera atera dira gehien, lehena izan da, inspirazioa sare sozialetan bilatzen dutela, gehien gustatzen zaien logo mota testu hutsekoa dela, eta landu nahi duten kontzeptua estetika hutsa izango dela, eta bigarren aukerakoak dira markak erabiltzen dituztela inspirazio iturri bezala, ikono eta testuz osatutako logotipo kombinatuak dituztela gustoko, eta landu nahi duten kontzeptua historia bat kontatzea. Orduan, informazio hau jasota, ChatGPTri azaldu diot zeintzuk diran bi ikasle tipologia hauek, orduan bi interes elkatu ditu dela, eta bi tipologiak azaltzen dizkiot. Orduan hemen eskatzen diot, aurrez eman dian infografia-arako informazio hori oinarri hartuta, eskatzen diot bi infografia horietarako edukia sortzeko. Nik ja sartu dio lehenago pixkat azkartzeko prozesua, orduan bi infografia egokitu dizkit, ikasle tipologiaren arabera. Orduan, hemen ematen dian alde batetik da, estetika hutsa gustoko, transmititzen nahi dutenak, logotipo tipografikoak eta sare sozialetan inspirazioa duten ikaslei egokitu egin dit 5 pauso horietan ze gauza bilatu behar dituzten edo egin beharrekoak egokitu dizkit, kasu honetan, lehenengo puntua aztertuta ikusten dugu, sortutako infografia orokorrean azaltzen zaiena da, lehenengo bezeraren beharrak, helburuak eta publiko objektiboa aztertu behar dituztela briefina ulertuta, eta kasu honetan, esatik dena da, markaren estilo visuala definitzeko, azken finean, sare sozialen edukiak eta hortara egokituta. Batez ere, bigarren puntuan bezala, inspirazioa, Pinterest, Instagram erabiltzen dutenez, hortara egokitzea, ez? Pixka da, hori, bilaketa egiten dutenean, eta segun eta ze logotipo mota sortu nahi duten, kasu honetan, nola tipografia nahi duten izatea testoa, zirriborrak sortzen, letrekin jolastu beharko dute, espazio, letren izkin arteko espazioa, lodierak, formak eta barlanduz, vektorizatzean tipografia bilatu beharko dituzte, hauek egokitu eta moldatu, eta gero nola, kasu horretan, ikaslea tipologian hau sare sozialetan ibiltzen den, eta estetika
transmititu nahi duten, aplikazioak egiteko orduan, sare sozialetara bideratu dira gehiago aplikazio hauek. Bigarren ikasle tipologian berriz, kontzeptu gehiago dago, historio bat kontatu nahi dute. Orduan, defini horretan markatu behar dute kontatu nahi duten historio hori, garrantzitsua izango da kontzeptua prozesu guztian, erreferentzia bilatzen, kontzeptu edo estilo horrekin, nola beste marka batzutan oinarritzen diren, inspirazio iturri bestela, referentziak bilatzeko hortara joko dute. Logotipo kombinatua dituzte, orduan testuaz aparte, ikonografia eta ere landu beharko dute, bai? Ikona eta izena batera nola funtzionatzen duten probatuz. Eta bi hauek vektorizatzean orekatze joku bat edo jolas bat egin beharko dute, hori kondutan eduki beharko dute, eta marka euskarretan aplikatzen, historioa indartzea albidetu beharko dute, hasiera batetikan oso presente dagoen historio hori. Orduan, hauek izango dira gure bi tipologiak azkenik, hau egita egin beharko genukena da, genialin sortu nuen, dudana da, panelean bertan hemen da. Ematen dian, duplikat kreazioan, orduan nengo ditut mantenduko dut hasierako hau, eta egingo duana da edukia bikoiztu. Izena aldatuko dut. Jarriko dio bideoen aukera. Eta nengo duana da, pasaian lehen aukerako testu hauek, hau txikoak transpetzeko, hemen guardatuko ditut. Principioz, testu aldatzatineko izango da, aldatuko ere beste hau, sare sozialak. Sare sozialak, azkenean hemen, nola adibideak eta jartzizkia, prinsipioz hori edakiet ez dutela sartuko. Diseinuak sinpleak izatea. Bale, hau izango da lehenengo aukera, zemura printzipioz, agian ere hau moldatuko dut, atxe gaituko dut, parentesi artea, ere jartzeko tipologiari egiko nioen referentzia. Dian ez dutzen pixka txikituko dut, eta beste testu kaja bat sartuko dut, subtitulo aukera dutuko dut.
horrela modifikatu. Txikitu egin hobet. Beago, hortxe. Agian, ingo dudana da, ematen dizkidan adibideak deituko ditut zenbaki hauetan. Orduan, ingo dudana da, etiketak deituko dizkiot, nik uste etiketa bat ateratzen nahikoa izango dela, probatuko eta nola geratzen den, eta hoxe gaituko dioten dut. Bideo baino, estopeneko dut. Probak ingo ditut. Agian bideo hau, zati hau azkarrago pasako ez, probak ingo ditut, ikusi arte, zeinan iztoko daite diseinua. Bale, gustatzen zain nola geratzen da, azkenan gainetik pasatzean agertuko zait testu hori, adibide hori, osake hola egin dugu, ikutan bitartean. Jarraituko dut etiketak gehitzen. Ziurtatuko dut egindako aldaketak ondo daudela. Ez ere. Orduan, sortu dudan bigarren bikoiztu egingo dut. Orduan, ikusetela lehen ez dekena ondo gorde den, bai? Eta sortu duten berri hau duplikatu, bikoiztu eta bigarren aukerako tipologia, bigarren ikasle tipologiaren infografia sortuko dut. Bale, orduan, esan bezala, hori, egokituko ditugu testuak.
Eta horrela, ikutuko genituzke, bigarren aukera dela jarriko dut. Eta horrela, ja, ikutuko genuke bigarren ikasle tipologiari zuzenduta dagoen infografia.